Lesakan ospatuko denez, urtean zarreko ekitaldi batzuk ospatzen ari garela. Ibilbide hau memorian oinarritu dugu eta bitu ginen tobera tailer bat egiten Arditxurrin, Bertxotran Arritxulon, Agina Lernika, Razumet, ibilbide hori azkenean haietu da trenbidera, bai, hori zu bere azken helburuan, ez eta ekipalditxo bat artekatzea pasaz egun. Eta trena hartuta berara haietu gara. Santino Mairu ikastolakoak Labiagarare etortzen diren bezalaxe. Eta bideo sormen lehiaketa bat egin genuen, antolatu zen, lehenko asteburun 24 ordutan arrateko modun egina da. Eman zitzaien gaia da zertarako hartuko zenuke trena. Hori errendenien jaurtziliz, bino, laguntago izartez genien erran zein zen nahi eta nahien sartu batzuten esaldia. Eta nahi eta nahien sartu batzuten esaldia edo bideoan agertu batzuten esaldia zen trenak etorri bezala joaten direlako. Eta bordu, lehenbizko ikusiko dugu aurkeztu diren lanak, eta gero ia magoitu guzariak, eta... Una de las voces es la porque está No va a tirar agua sin pena ya.
Vale, manik, iragane nahi batekoak. Bizitzeko espentza mantentzeko hartuko nuke trena. Zoritxarrez gaur egun ja naiz errepideko errai beltz horietaz fiatzen. Pentsatze gutxez zenbat pertsona eragintuzten, eta guanik zenbat pertsona eragintzuzten. Hiltzeko makina bihurtu den kotxea utzi, eta bizi erlokoa oraindik ez gelditzeko asmoz hartuko nuke trena. Oberaren soinuak
Bai, hoxe esplikatuko zitela. Eskerrik asko. Bueno, badakizu ni Gernikan jaio nintzela, baina Lesakan aspalditik bizi naizela. Gernikako bombardeak eta gertatu zenet zehazki esan bezala. Bombardeak eta zela eta nire izeba Marirekin etorri nintzen Lesakan. Gogorra zen izebarekin bizitzea. Berak gorroto ninduela zirudin. Eta berakin egunak astunak eta luzeak egiten zitzaizkidan. Faltan botatzen nuen amaren musuak. Besarkada goxo eta estuak. Trena egunero iristen zen Lesakara, baina nire ama zen beti falta zena. Trenak etorri bezala joaten ziren egunero. Nik bera ikusteko esperantzan moduan, tarteka trena hartu eta Gernikara itzultzea egokiena zela ikusten nuen. Baina hain zen gogorra eta beldurgarria bertan bizitu nuena, pentsatze hutsarekin oilo larrua jartzen zaitela. Trenbidea beti nire amona zenak eman zidan intxaurra eramaten nuen. Ura bai zen gure familian belaunaldiz belaunaldi pasatzen zen altxorra. Horregatik, nik uste ez dudala momentu hau baino hoberik izango zuri intxaurra entregatzeko. Baina kontutan hartu behar duzu ez dela edozen intxaur. Gure intxaurra da. Gure intxaurra ondoko intxaurra. Hau guztia esan eta gero jakin bizia topera aprobetxatu behar duzula. Badakizu zer esan ditzudan beti, ezta? Bai, amona, trenak etorri ez dela joaten direla. Mila bederatziehun hamaseigarren urtean mendia garraiatzeko inauguratu zen. 15 urte zituen Irenek familia bertan utzita Parisera joan zen. Hori dena eginda Irene Pariserantz abiatu zen. Parisera joan berez parekin batera etxe batean eskamen etzela aritu zen.
frantses klaseak hartzen zituen. Egun batean inoiz ezagutu zuen. Aldeko dira misteri bat. Pilote bat, bi, hiru zitunin. Miriam eta ja, sepatu ziren. Eta, ama joan zen Frantzira lanera eta bizitzera. Eta, atxak genditu zen Miriam atxikin desakat. Eta ja, amakudak urte zitunin. Eta, Miriam atxik, tren txikiton, abitu zen Frantzia aldera. Frantzia aldera aietu zen. Hontxe bukatzen da nire amatxin historioa. Lehenago trenbideak abitzea sortu zen. Tren txikito bertatik pasatzen zen. Orain berriz, jendea hori bizikleta lasterka. Zemenak ere, etorri bezala, joaten direlako. Ikusi duzu kalitate handiko lanak aurkeztu direla. Pai taldeaneko lan izan zuen erabakitzeko, minio azkeni erabakiziren bi talde o bi sari nagusi ondoko bi talde hori ematea. Lehenbizkoa eskasegi, Katxaldien Odrezolan eta etxean Reno Buxue Mesa eta Iratxe Musika, joango ordoki zalditegira joango zate, hori izango da saria, zen saria. Irene taldeak, Emanuel Mesa, Iraia Txarte, Garazi Uria, Itzan Leukona eta Eider Goizuetak idozu dute. Laruneko tren hartu eta larunera joateko saria izan dute. Bino, ikusirik ze parte hartze, ze lan egin duten, hain denbora gutxin eta parte hartzaile guztiei eta bakoitzari, bai bitalde ipatuei eta bai bertze hirueri emango zaie irisarrira joateko sarrera denek, parte hartu duzen guztiak, izango duzue parkeko sarrera, abentura ibilbidea, gehi tirolina 370 €.
bezala gidoia intzutela, eta gero asmatuta itzongi gure ibilbidean agertu diren gaiak, Tobera, Gernika, eta hori dena txertatzen asmatu dute, eta horregatik handa saria. Bigarrenak aldiz, argazki zaharrak eta berrien artinen duzue lotura hori, eta hori aitzpolita izan da, datu historikoekin hasi da, igual hasi da, ez da ditu sobera ongi, trena nahi sortu zen, eta hori itzongi. Azken momentua lanari aipatu jende desberdinari galdetzea hori aitza berazgarria izan dela berzertarak ortuk zuten trena, freskoa eta dinamikoa izan dela. Jalm edo talde horrena historia aitzuzena eta xamurra dela. Eta gero biraka hori aitz originala izan da, buruari eragile dio, zertako buelta eman, bueltantzen eta horrela. Eta hori ze gure jardueren helburu bat ere bai, zerbait eskaintzea, mino zer emana zer pentsatua ematea. Eta uste dut, honekin, gaizka zapato de Martzulan txarrik manatzeko menza dute gehienak ez? Beratu duzue saria. Eta gure partez, bertzerik ez? Gero Bazkaria eta Iraiako 23an bertze ekitaldi handitxo bat, eta eguna benezetzeko. Eskerrik asko etortzeagatik. Egunon, eskerrik asko denak etortzeagatik. Eta, badakizue gaur ez dela nolaneko besta hau ere nola bate testuinguru batean edo jarri behar dugula, testuingururi Nafarroineza eta Nafarroinezen barrekin diren ekimenetako bat txikiak handi da. Txikiak handi horrek zer aldarrikatzen du hizkuntza txikiak, gutxituak. Gure ustez hor nahiko bazterren gelditzen diren horik ere badutela berein jarra eta denak elkartuta gu ere bageiala beziak bezain handi. Horregatik bildu gara gaur egun honetan. Egon lasai naiz soberan duzatuko ja sumatzen dut zuen tripazo horrein soinuk eta orduan lasai egon, Aurten badakizue bi hizkuntz izanen ditugula, alde batetik Aranera, hor Lleidako iparraldean, Aran Mailaran hitz egiten den hizkuntz hori Okzitaniaren antzekoa edo dena, eta bertze aldetik Venezuela, Brasil inguru horretan Makilitaren tribu baten hizkuntza, Yekuana. Eta horiek ditugu eta horien aldarrikapenak ere gure eginen ditugu gure azken baten txikia gara, bino handi ere bai. Orduan, badakizue, honekin batera gaur izan dela, hemen dugu Irlandarren bisita, Sinn-Féineko partaideak dira, bisita egin digute, eta, horieri erranen digu Father Roy, ongi etorri, hemen dituzue eta eskerrik asko etortzeagatik, hor ikusten duzue, aldarrikapena egiten dutela, beraien biki horietan ikusiko duzue Irlandakoa eta gure ikurrina. Mila esker, zuei etortzeagatik. Orduan, Irlandarrek ere badute bere hizkuntza, Irlandarra, gaelikoaren izenez ezagutzen duguna, eta txikiak handi manifestua hemen dago eta hauek ere sinatu behar dugu gaur. Eta hortarako Sinn-Féineko parlamentari bat etorri zaigu doneka, hemen dugu, eta manifestori irakurriko dugu bai euskaraz, bai irlandarrez, eta sinatuko dugu ondotik. Eta, orain, Doni, hemen dugu irlandarretako bat, eta honek hitz batzu bota behar dizkigu, eta egon, sorpresa izan den dugu birla.
Peugeot, Egonon, Nara Sede, Donida, de Kopkeko, Brigadarin, Partes Skeptum, Legisute, Suen Aria, Soragaria, Onagatik. La Biega, Ekastolak, Ekastilialak, Peter Nissan, Ditubu, Kokken. Peter Postengara Uskal Dunen, Bisikin, Esan, Jahre, Ekaste, Auek, Uskalauriko, Ambassadore, Esukaria, Esan Derrela. Baita, Erakaseak, Erenoske. Arman, hau orte askotan, harai desala espero digu. Orain, oparitxo bat eskinien nahi genuen lere. Nandego lere. Nandego lere. Egon, naja, sorry. Arman au sortu et de gaur onere van Pitiachia Gatek. Liefste, überhaupt die Keine, es hatte Kolagundu, der Suen Guccio. Goragu, da Gutorak. Lore, Ojo, Gorantia, Irlander. Lilia. Bueno, bukatzeko ja, irakurriko dugu txikiak handik manifestua, arroia burra, ezazuela zerarik izan, eta irakurriko dugu euskaraz eta irlandaraz. Horretarako doneka parlamentarioa etorriko zaigu, berak irakurriko du, gero sinatuko dute almudenak Sakako ikastolaren izenean, donekak, eta honekin ja hasiko zate egurra ematen badaki dugu duzuen. Bueno, txikiak handi manifestuak zera dio. Adieran zin nahi dugu, mundua elean hitza dela. Hizkuntzak altxor kulturalak direla eta horrek aniztasuna eta beraztasuna ematen dila munduko herrialdei. Hizkuntzak herrien eta personen identitaterako eta garapenerako funtsezkoak tresnak direla. Aldarrikatu nahi dugu, hizkuntza gutxituak ere errespetatuak eta kontuan hartuak izateko eskubidea. Gure hizkuntzak normalizatzeko behar adina laguntza eta babesa izateko eskubidea batez ere hezkuntza arloan. Gure hizkuntzak legaltasun osoa izateko eskubidea euren eremuan. Gure hizkuntzetan bizi ahal izateko eskubidea gizarteko edozein esparrutan. Honako konpromiso hauek hartu nahi ditugu. Hizkuntzen normalizazioan segitzeko gure arteko zubiak eraikitzea, txikion batasunak handi egiten gaitulako. Manifestua honi ahalik eta oihartzun handiena ematea. Eta manifestu hau sinatu dute dagoeneko aragoiera, aimara, bretoiera, katala, englis, esperanto, flandesera, francés, gaelikoa, galego, galesa, asanilla, kasesbi, kitxua, korsikera, makiritare, mapuzugun, maia katxikel, maia yukateko, nahuat, nasa eta polski. Eta orain emanen digu berak, gaelikoz. Hori, sinatuko dugu, eta... Chédul sias ribe os níam an manifesto seo le bhfuilm buchas gháil léir as an fáilte tá sibh leis a choróing ó hebh cultúr ó hebh an fáilte críúil cneasta
atá sé treis also bor Tranona. But before I read the manifesto, I want to thank you most sincerely for the great welcome you have made for us and for this occasion that we're delighted to be a part of in comradeship, in language, in culture and in nationality. So, Gormina Magwev, thank you very much. Eskerrik asko. On the manifesto now. Jarvu is chunga umtucha inimin chunga bevalling gachtin a hinin shall hies o obert. Gur down fresh chunga in down show, gur show na shown the eat chunga a cornle hake sulukt, agus le hesevers here on down. Gur orlish here reachtunaka eat chunga dantis, agus dorber tier agus dinen, bevalling and made show o obert. Guvil kart igmion chunga a vesenoriv, agus godor fi mastiv. Gogor ófí leis na miúntandacha agus go mbeadh cosint fáil dóibh go háirithe réim sin na dachas. Go bhfuil cearta dlí thúla acu. Go bhfuil an cearta bhín ar saola cathamh ina ráiteanga I réim sí sochaí ar bith. Táimí teamáinte don obair leanúnach má don ar normáilú teangacha le cadreh a bhunú adring tuis gur bhéonn tú na miúntandacha an cúis gur teangacha úntacha iad. Skapiki an darvo show co fada agus is féidir. Gormina Magwev, Eskerrik asko. Gaur entzun ditugu hemen Europako bi hizkuntza zaharrenak. Euskara eta Irlandar gailikoa. Ez da hori. Altxorrik gara.